Torturen inguruan ikertzeko eskaera luzatu diote asteazken honetan giza eskubideen alde aritzen diren hainbat eragilek Angel Gabilondo Espainiako Arartekoari. Erakunde horien artean daude besteak beste giza eskubideen behatokia eta Argituz elkartea. Torturen zigor gabetasuna deitoratu dute eta egoerari buelta ematearen bidean Arartekoak Espainiako gorteetan txostena aurkeztu dezan berretsi dute, nahiz eta Gabilondok hau egitea baztertu izan. Estrasburgoko auzitegiak 10 alditan plazaratu ditu ebazpenak Espainiako estatuaren aurka torturen inguruan beharraina ikertu ez izanagatik. Bihar amaituko da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako enplegu publikoaren legeari zuzenketak aurkezteko epea eta gaurkoan plazaratu ditu bereak EH Bilduk. Hala, koalizio subiranistak euskara eta gaztelaniaren egoera berdintzea du helburu, euskara eskakizunak blindatu eta bi hizkuntzak ezagutzea nahitaezkoa izan dadin. Hortik abiatuta, progresibotasun indizea txertatzea proposatu du EH Bilduk ere. Azken orduetan, EAJak proposamen bideragarria aurkeztuko duela baieztatu du ere. Diskurtso antidemokratikoei aurre egiteko material didaktikoa plazaratuko du Gogora Institutuak. Halaxe jakinarazi du gaurkoan Eusko Legebiltzarrean Alberto Alonso erakundeko zuzendariak. Ekimenak frankismoa defendatzen duten ikuspegiak bertan behera uztea du hizpide eta 3 fasetan eratuko dituzte baliabideok. Materialak bilduko dituzte, irakasleekin kontrastatu eta hezkuntza dinamiketara moldatuko dituzte eta azkenik ikasgeletan aplikatu. Gabon guztioi eta ongi etorri apirilaren 29 albistegira. EAJak bertan behera utzi du asteazken honetan Moncloako ordezkari batekin zuen bilera, PSEek adimen artifizialarekin Aitor Estebanen irudia erabiliz sareetan zabaldutako txio baten ondorioz. EAJak bertan bera utzi du asteazken honetan Moncloako ordezkari batekin izan behar zuen bilera. Arrazoia PSEek zabaldutako txio bat izan da. Izan ere adimen artifizialarekin egindako Aitor Estebanen irudia hedatu du alderdiak. Astearte honetan Estebanek Euskadi Irratian egindako elkarrizketan berretsi du aurrera egin duela EAJ, EH Bildu eta PSE negoziatzen ari diren estatutuaren berrikuntzan. PSEek ez ditu Estebanen hitzak ondo hartu eta adierazi dutenez EAJak EH Bilduren atzetik joatea erabaki du. Epe bat jartzen badot, handik emetik eta hilo batzuetara etorreko zara zu edo beste periodista batek eta itanduko deuste bardina. Zer, bueno, nik ez dute eperik ipini gure, baina bagabiltza aurrera. Bai, jarraitzen dugu. Estebanek jakinarazi du horrelako errespetu falta batek EAJarentzat ez duela justifikaziorik, adimen artifizialez egineko irudiari dagokionez, eta horregatik ez dela bilerara aurkeztuko. Pedro Sánchez Espainiako presidentearen konfiantzazko kargudun batekin batzartzekoa zen Bilbon, eta bertan Eneko Anduezak ere egotekoa zen. Dena den bilera ezen publikoa eta ez zegoen EAJaren agendan, baina PSEek edatutako txioaren harira jakin da. Horrek guztiak utzitako erreakzioak bestelakoak izan dira. Hain zuzen, Nerea Kortajarena EH Bilduko programa idazkaria Bizkaia Irratian izan da, eta argi utzi du euskal politikagintzak ez duela horrelako umekeriarik behar. Nahi iruditzen zait euskal politikagintzak ez duela behar olako umekeririk. Ez duela umekeririk behar, ez duela frivolidade eta arinkeririk behar, eta guzti honek baita ere gizonkeritik asko duela uste dudanez, gizonkeri gutxiago ere behar duela euskal politikagintzak, ez? Uste badirela garaiak soseguz gaiak lantzeko, badirela garaiak errespetuz eta inteligentzia politikoz gaiei heltzeko, eta behar dugula hori ez, eskuartean ditugun gaien transzendentzia ulertu. Dena dela asteazken honetan Madrilgo Kongresuan Maribel Bakero EAJko bozeramaileak Pedro Sánchezi eskatu dio datozen hauteskunde orokorretara lagunduta iritsi nahi badu bere alderdia errespetatzeko eta harremanak zaintzeko. Sánchezek zuzenean erantzun dio, esanez EAJ bide lagun nahi duela. Egiari Zor eta Nafarroako torturatuen sareak jakitera eman dute Nafarroako gobernuak beste 7 biktima aitortu berri dituela.
Errekonozimendu eta erreparazio batzordeak hartutako erabakia positiboki baloratu dute biragile hauek osatzen duten egiaren garaia da dinamikatik. Aste honetan, Nafarroako gobernuak torturaren beste 7 biktima aitortu ditu, egiari zor eta Nafarroako torturatuen sareak jakitera emandakoaren arabera. Errekonozimendu eta erreparazio batzordeak hartutako erabakia positiboki baloratu dute bi eragile hauek osatzen duten egiaren garaia da dinamikatik. Eman den urrats hau estatu indarkeriak lurralde honetan izan duen eragina agerian jartzeko eta urte luze zukatu edo isilarazi diren errealitateak aitortzeko garrantzitsua dela azaldu dute dinamikatik. Jorge Txokarro, Carmelo Irujo, Santiago Hermida, Javier López de Uralde, Alberto Pio, C. Barbarin eta Julián Nazar dira errekonozitu berri dituzten 7. 1974 eta 2002 urteen artean Brigada Politiko Sozialaren, Espainiako Polizia Nazionalaren eta Guardia Zibilaren eskuetan torturak jasandakoak dira. Hala ere, egiari zorrek eta Nafarroako torturatuen sareak oroitarazi dute Nafarroan eta Euskal Herri osoan estatuak eragindako giza eskubideen urraketa larriak argitzen jarraitzea ezinbestekoa dela. Orain arte, 129 pertsona aitortu dituzte indarkeria politikoaren biktima 16/2019 foru legearen esparruan, eta hori hizpide izanik lurralde honetan estatuaren indarkeria politikoa jasandako pertsona guztiak animatu nahi izan dituzte beste behin ere eskaerak egin ditzaten. Aurtengo Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Euskal Eskola Publikoaren jaieko abestia aurkeztu dute gaurkoan Bilbon. Bertan izan da Xabi Alo. Ekainaren 7an egingo da aurtengo Euskal Eskola Publikoaren jaia Santurtzin. Gaurkoan aurkeztu dute bideoklipa, Mikel Inuntziegak jarri dio musika aurtengo jaiari, honintzen baita bertsolariaren letratatik abiatuta, eta bideoklipean bertan omendu nahi izan dute Santurtziko Eskola Publikoaren komunitateak Euskal Eskola Publikoaren alde egindako lana. Helburua basan alde batetik, kantak izatea freskotasuna, izatea kanta arina, bizia, eta bestetik nahi genuen ikutu familiar bat izatea, beroagoa. Erritmoaren bitartez lortu dugu kanta arina, freskagarria izatea, eta berotasun hori lortu dugu Onintzaen Beitaren letra gozoekin, eta Anton Kallejak sartutako instrumentazio tradizional horrekin, albokotea, txalaparta, txirula horrek ematen gaitu gehiago tradiziora, eta hor nik uste dut kanta oso ondo borobildu duela. Gaur egungo euskal dantza eta bere egoera ezin daitezke ulertu argia dantzari talderik gabe. Marian Arregiren eta Juan Antonio Urbeltzen gidaritzapean 60ko hamarkadatik gaurdaino dantzaren geografia zabaldu eta berreskuratu dute. Koreografia, dantzaera, pausu, doinu, erritmo edo jantziak. Bada euskal dantzaren bilakaeraz gehiago jakiteko argiaren itzala erakusketa ikusgai da San Telmo Museoan. Euskal dantzaren munduan murgiltzen gaitu San Telmo Museoko argiaren itzala erakusketak. Argia dantzari taldearen 60 urteetako bilakaera ulertzeko testuingurua irudiak, doinuak eta jantziak biltzen ditu. Hain justu San Telmo Museoa dantza taldearen egoitza izan zen urte luzez, entseguak eta ikerketa lanak egiten zituzten. Taldearen egoitza izan zen museo zaharra eta ikerketa egiteko materiala eskaini zion orduko zuzendaria zen Manso de Zúñigak. Gaur egungo euskal dantza eta bere egoera ezin daitezke ulertu argia dantzari talderik gabe. Marian Arregiren eta Juan Antonio Urbeltzen gidaritzapean 60ko hamarkadatik gaurdaino dantzare geografia zabaldu eta berreskuratu dute. Koreografia, dantzaera, pausu, doinu, erritmo edo jantziak. Betiko galtzar zeuden horiek ahazturatik erreskatatzeko ziztu bizian egin behar izan zuten gerra zibil baten ondotik eta beku guztien gainetik. Urteek aurrera egin ahala gero eta informatzaile gutxiago gelditzen zirelako. Gerra zibil aurretik, Errepublika garaian, azkenekoak modu hobe batean aukera izan zutenak beraien dantzak egiteko, bien gana jun behar zen, dantzak eta musikak eta jantziak jasotzeko. Eta izan zen sprint bat, hori izan zen, esaten dudana, 66tik 66 zazpir arte, 10 urte, Euskal Herri guztiak goitik eta bera, bila ibili eta herriz herri, bai.
Berreskuratutako dantza, doinu eta janzkera horiek mantendu eta ez galtzeko ikuskizunak egiten hasi zen argia, zeinak izango ziren ondoren garatzen joan ziren lanen oinarriak. Ikuskizunak importantea dira, zen ikuskizunak ematen digute modelo baten gauzatzea, eta hori eszenatokia da eskaparate bat bezala. Eta orduan modeloiek gero proiektatu iten dira kaletan eta proiektatzen dira plazetan. Eta hori da gero argiaren emaitzaren frutua. Eta hori da ikuskizun honetan proiektatu nahi dana. Bai, hau dena indeo, San Telmo izan da Ernamuina, baina gero zerbaiten da gauzatu bihar baldin badu lan horren ondorioa aukeratu ditugu lau dantza hauek. Erakusketarako aukeratu dituzten lau dantzak dira axuri beltza, inauteriak, ezpata dantza eta soka dantza. Ekainaren 21 arte ikusgai izango da argiaren itzala erakusketa San Telmo Museoko laborategia aretoan doako sarrerarekin. Sei hamarkadetako ibilbidearen ostean, azken kantaldi egingo dute Pantxoa eta Peiok datorren urtarrilean Beken. Xabi Alo haiekin aritu daizketan eta kontatu diotenaren zati bat ikusteko aukera izango dugu orain. Ostean, platoan eskainiriko emanalditxoarekin emango diogu amaiera Luistegiari. Gozatu. Oholtza gainean 60 urte daramate gure gaurko protagonistek eta hurrengo urteko urtarrilean azken dantza egingo dute Barakaldoko Beken, aurretik baina azken aurreko zenbait dantzara egingo dituzte Euskal Herri luze zabalen eta gaurkoan gurean dira Pantxoa Karrere eta Peio Hospital. Ongi etorri, bioi. Eskerrik asko. Egunon, Xabi. Ze moduz? Ondo. Oso pozik, hemen aurkitzeagatik. Estimatua dago bizita bikote. Eskerrik asko. Guretzat plazer bat da. Bardin. Azken bira iragarrita daukazue, zelan harrapatu zaituzte, espero zenuten? Ez, hau ez ustekoa izan da, ez ustekoa benetan. Eta ideia sortu zen azken irailean, Pello Reparazek egin zigun eskaintzarekin, Mito Aroa bigarrena emanaldira gomidatu gintuen kantu bat kantatzera. Eta hor pixka bat harrituta, gelditu ginen jendeak egin zigun harrerakin, ez? Eta, bueno, nik jendearen partetik eskaera bezala sentitu nuen, ez? Etorri berriro gure artera, eta hau ospatuko dugu elkarrekin. Eta hortik pixka bat abiatu zen, eta abenduan deliberatu zen, erabaki izan, azken bira hau egitea. Jada izan zen ere, dupla taldearekin grabatu ginuen Herri Uratzeko kanta, eta hogere eman ginuenean Herri Uratzen eta kanta hori, jendeak guri gerturatu zen, eta hogere senditu ginuen eskaera bat bazera, oholtzarat, jendeak gu oholtzarat igotzeko gogoa zaukara. Eta horren ostean, hainbat kontzertu eta lehenengo aurrengo asteburuan, Bilbon, Santutxun. Bai, egia da, Barakaldokoa aurkeztu zela azken bezala, eta hola pentsatu zeon. Eta ez ustean horre sarrerak egun barru edo saldu zian, beste bat programatu behar izan da bezperan, eta gero jendeak ere eskatzen hasi da, Eta hor pentsatu da, agian, konbeniko zitekela, kantaldi batzuk eskaintzia eta gure ibilbideko pontu esanguratsu batzutan, eta pentsatu dugu halako berbisita bat edo egitea, Santutxun, konkretuki, Bergaran eskaini genuelako gure lehen kantaldia 1991an, eta ere Lesakan, zergatik Lesakan, 1995ean San Ferminetan, han kuartelean detenitu dituzten gau osoa, eta, bueno, gogoa ginuen, toki hori beste kondizio batzutan, beste baldintza batzutan, berbisitatzea. Ez kuartela ikustea, gogoa nuen, Lesakan berriz egotea. Iruñan ere bai, Baionan. Iruñan, noski, Euskal Herriko kapitala bezala, liburu nagusi bezala, eta Baiona iparraldean. Eta ze aurkituko dugu kontzertu horietan, ze eskainiko duzue? Aukera zaila izan da, kantuak aukeratzean zaila izan da, eta behaz entzunen dira kantu biztan da ezagunenak eta pixkat denetari, gero entzutekoak izango direnak ere, eta asko jendeak kantatuko dituenak ere, eta pixka bat gure ibilbidea zeharkatu duten abestiak izango dira. Eta ostean etorriko dira Bekeko kontzertu horiek, bikote, 20.000 pertsonaren aurrean, errez esaten da. Bueno, guretzat esperientzia berria da, ez dugu horren beste jenderen aurrean
kantatzeko aukera askorik izan. Bi hitzordu izan genituen gure ibilbidean, bata izan zen Anoetako velodromoan, orain duela 50 urte, baina kantu bakar batzuk kantatu genituen, 2, 3, 4 kantu ez nahiz gogoratzen, baina gauza bera hemen Samamesen, bai Euskarari kanpaina amaitu zenean egin zen kontzertu erraldoi hartan, 40.000 persona, baina hor ere kantu bat edo bi. Hemen kontzertu osoa egongo da, eta hau berritasuna da guretzat. Gero, Xabi, kantatu 700-500 jenden aurrean, ala 10.000, beti gu gauza ahal bezain ondo eginen dugu, eta ez da deus aldatzen zenbakia bakarrik. Eta kontzertu horietara eta aurretik emango dituzenetara belaunaldi asko ere joango gara, nik neu ere uste daukadalako sarrera, hori ere lortu duzu bikote, belaunaldi... Horrek plazer egiten du. Egan nahi du gure kantuek hunkitzen dituzera belaunaldi guziak, eta pentsatzen dut Eskoregiko tripako minak azaltzen dituzera kantu horiek, eta nola, melodiak ere polita dira, erresak, belarrian aixe sartzen direnak, eta hori dena izan behar da, gustatzeko belaunaldi guzieri. Bai, niri pixka bat harrigarria ere egiten zait, ez? Hori bueltan jasotzea jendearen partetik hainbeste testigantza, eta ikusten da belaunaldien arteko zubi bat egon dela hor, ez? Abesti horiekin. Transmisio eman da. Hori da, aipatu dugu mitoaroaren fenomenoa ilunben, eta han 3 belaunaldi zeuden, gurea, gure seme alabena, eta gure bilobena. Eta hauek agian, asko, ez gaituzte inoiz ikusi, ohotza gainean, eta nire bilobetatik hasita. Nik 5 biloba ditut, inoiz ez naute ikusi bikotearen formatuan, ohotza gainean, eta nik, erronka intimo hori daukat ere, ibilaldi honetan. Eta ni harritu nintzen, nola 3 belaunaldi horiek ezagutzen zituzten ere Pelloren kantuak. Pellore parazen kantu guziak abesten zituzten, umeetatik hasi, gazteek, denek. Horrek ere harritu egin nau. Eta dagoeneko esan dezakegu zuen kanta asko herriko ere badirela. Bai, hori kantaldiak ematen hasi zinetenean, espero zenuten? Hori? Ez duzu jakiten ahal, kantu batek ze bidea egiten duen. Bide luzea duelari kantu batek, esan nahi du kantua herriko itu dela, eta kantua ona dela ere, bestera hori esaten du, ez baitira gureak kantuak, gehienak. Gu kantatzen ditugu, benen ez dira gureak. Eta adibidez Manespakoraren kantuek badute eta fakultate hori erretxa dira kantatzeko eta sartzen dira belarrietan. Bai, hor Manesen kantuak, Montzonen kantuak, uste dut izan direla momentu batean, herri unek bizi izan duen borroka gogorrarekin lotuta bezala, ez? Eta hor dago historia bat, eta esan ezakenik maitasun historia bat. Kantaldiz kantaldi, urtez urte, irutean joan den maitasun historia bat, ez? Eta nik alde batetik hori eskertu nahi diot publikoari, eta eskertu eta aldi berean ospatu ere. Hau bizi izan dugu alkarrekin, une edo garai larrietan, goazen ospatzera, gogoratzera eta ospatzera. Eskertu eta ospatu. Eta zentzu horretan, Pello, zuek ze eman diozu Euskal Herriari? Ez daki ni hunkigarria egiten zai gaur egun jendearen partetik hartzen ditudan testigantzak. Eta niri pentsatzera ematen dit agian gure kantuak jende batentzat garai batean edo bide lagun ere izan diala. Eta hori herriari ekarri baldin badiogu, nik esango nuke, bete indugula. Eta Pantsoa Euskal Herriak zuei, ze eman dizue? Asko, nik jendeen maitasun hori, Aizu kalean paseatzen zira edo jendea etortzea zurekin solastazerat, biziki polita atxemiten dut hori. Eta guk gure harri kiskorra ekarri dugu herriunen eraikuntzan. Eta gurekin batean kuruzatu ditugu urteetan militante asko eskoraren alde borrokatzen zirenak, nekazari laborantza munduan lan egin dutenak, eta
lantegietan lan egin dutenak, eta nik hoieri ere pentsatzen dut, kantaldi hori nahi dut hoieri ere eskaini. Baizu, itzalean lan egiten duten jende hoiek denak. Zuen katetan beti egon delako presente Euskal Nazioa, Euskal Herria bera, Euskara, argi eukidu zuen betidanik. Niretzat, eta bientzat eskora eta buru jabetasuna dira bi ardatz. Bai, Montzonek ere, nik Montzonen mezua bezala, jaso izan dut, euskera eta elkartasuna ere, bai. Batasuna, eman zion kantuari izenburua, gero esan izan zigun, agian egokiago izango zela elkartasuna, baina hori bai, euskera eta elkartasuna, eta mezu horrek beti balio du gaurko egunean, ez? Eta dagoeneko 60 urte, bikote, hori ere erraz esaten da holtza gainean, ze balorazio egiten duzu bilbidearena, nola gogoratzen dituzue urte hauek? Bai, gazte-gaztetan hasi ginen, 20 urte egin dituen, plazaratu ginenean. Oendikan gauza berria zen, eta behar bada, nik esango nuke gure belaunaldiak hemen egin duen ekarpen nagusienetarik ere izan da, euskera oholtza gainera ekartzea. Belaunaldi bat ausartu da, momentu batean, 60. hamarkadan, Michel Abegorik pixka bat ireki bidetik, tematika berri bat ekarri zuen, gu bide hortatik sartu gea, eta behar bada, hori da, ekarpena da, lehen aldikotz, belaunaldi bat ausartu dela, oholtza gainera igotzen, ordu artean, erreprimitua zegoen hizkuntza batean, hitz eginez eta kantatuz. Eta bai iparraldean eta bai hegoaldean. Iparraldean ere euskera debekatua zegoen, guk hori ezautu dugu. Zigortuak izan gera, euskeraz egiten genuelako. Eta hori behar bada, niri ekarpen politenetako bat da. Eta egungo euskal kulturgintza hori nola ikusten duzu? Eskora adibidez, iparaldean hau demoratik eta gazte demoratik, atzeraka ari da izugarri. Frantsesa eremu publiko guzian edatua da. Eskora ez da ezagutua, ez da legerik eskora babesten duenik. Eta Parisetik eta Madridetik badakigu beren lana dela euskara zapuztea eta inahala gibelaraztea, hori da beren txedea. Eta hortaz jakindun gira, jabetua gira. Ez dugu behar dugu guk gure geroa eskutan hartu eta borrokatu eskoraren alde. Nik eskorarekin oso kezkatua naiz bai iparaldean eta hemen ere hegoaldean ere espainola sartua da zori gaitzez. Bai, borroka hori ez dago inundikan ere irabazita. Agian gure belaunaldiaren borroka izan dela euskara erakaskuntzarako hizkuntza bihurtzea. Ikastolak sortzen eta ikusi ditugu iparraldean, gu urte berean hasi ginen kantari, 89an. Eta uste du neurri batean hori lortu ere egin dugula, ez? Baina nik nire bilobei esaten diet, 5 biloba ditut 20 urte ingurukoak, esaten diet, gure belaunaldiaren borroka hori izan zen. Euskara erakaskuntzarako hizkuntza bihurtzea. Zuen borroka da orain, euskara kaleko hizkuntza bihurtzea. Eta erronka hori ez dago inondikan ere irabazita. Ari gara Pantxoa eta Peiorekin hainbat kontzertu iragarrita dituztelako ondorengo hilabetetarako, 5 orotara eta gero bekeko bi horiek, bikotez espero duzue, bilera honen amaieran. Jendea pozik egon dadien, nostalgian erori gabe, gure bikotearen ibilbidea amaitzen da, beren arazoak beti hor dira, eta gure lekukoa nahi dugu pasatu, ondorengo belaunaldiak, eta ez da deus bukatzen. Ni ilusio handiz, noa kantaldi horietara, ilusio handiz. Niri falta zitzaidan pixka bat gure ibilbideari horrelako amaieroa duin bat ematea, organo puntu bat ematea. Eta ni hortara noa eta gozatzera noa. Hortze dituzue kamarak, ez dakit zeu zer esan nahi zenieketen zuen zalegoei. Hortze dituzue bi kamarak, begiratu eta... Jendeari esango nuke, etortzeko lasai gure kantaldietarat, elgarrekin gozatzerat, momento gozo bat pasatzerat, eta kantaldi horietatik atera ditezela borrokatzeko gogoarekin.
Nik ere gonbidapen bera, luzatuko nuke. Etorri, eta nahi bai gaituzu eskertu, zerbait gizaz, zuek ere zuen aldetik, etorri, alkarrekin pasako dugu eta kantatuko dugu. Eta goazen elkarrekin gozatzera eta guzia ospatzera. Bikote, amaitzen joteko abestu ere egingo diguzue gaurkoan, ez dakizea abesti euki daukazuen prestatuta? Itxaso ondoan, hori Manespagorak idatzi zuen, eta prezeski frantsesa eta frantseskeria iparaldean hasia zen 60 urteetan janik sartzen. Eta askotan eskolduneri lotsa emaiten zuen, frantses gobernuak eta gure gobernatzari lotsa emaiten zuten, bigarren edo hirugarren mailako hizkuntza bat bali bezala euskara bizu, basaritar mintzaira bat. Eta kantu horretan egiten du Manesek, ez dugu lotxatu behar, guk eskora mintza, guk mintzatzen ditugu bi mintzaira eta askotan hiru ere, eta gurea behar dugu zaindu eta gure euskaraz eta harro izan. Horrekin geratuko gara, eskerrik asko Bikote Hamaikari tartetxo bat egitarren, animo ondorengo hilabetetan, benetan plazera izan da, zuekin egotea eta eskerrik asko. Mil esker. Itxaso ondoan uhain ermusuka, ta mendigainetan zerura totoizka. Hor Euskal Herria ari da galdeka, Euskaldun guziek dezagun besarka. Maite duten semek dezatela tinka, lehengoen itza hartan berriz finka. Oi Euskaldun seme ez maita erdizka, bainan gora kanta gure errepika. Irek ditzagun begiak, zabal bihotz ertxiak, eta ikus zoina multsua dagon Euskal Herria. Euskaldun semeak euskara badaki, erdarean ere trebe da poliki. Gizon jakintsuna hor bada ageri, horra euskalduna nausia initzeri. Etorriko dea bazkon berrikari, bere gaintasuna Euskal Herriari. Hoi entzule maite iharde txakuni, biharre euskaldun nahi duka bizi. Etorriko dea bazkon berrikari, bere gaintasuna Euskal Herriari. Hoi entzule maite iharde txakuni, biharre euskaldun nahi duka bizi.